Kaixo, nolako gogoa neukan une hau iristeko. Gaur, zazpi bidaiaren lehen etaparen berri emango dizuet. Orain arte, kostata isilpean mantendu dudan bidaiaren detaileak ematen hasiko natzaizue. Eta bidaia guztiek daukate bere bezpera, bere prestaketa, urduritasun, tripako tximeleta eta jirabirekin. Igande arratsaldean, senide baten ezkontza baten biharamunean, trasteak prestatu eta jaso ninduten Iñaki eta Peiok. Euripean egin genuen Eibartik Pagomakurrerako bidea. Han hasi baitu abentura. Buruan bueltaka gaurko eguna. Ibilbidea, ordutegia, non grabatu, non bazkaldu. Atzo neukan urduritasun mailarako ondo jamar egin dut lo. Eta iritsi da eguna, bazen garaia, baneukan ba, asteko gogoa. Goizeko 8:00 ekin diogu bideari, Peio, Iñaki eta Hirurok. Ez ahaztu, bidai hau ganoraz grabatu eta dokumental bat egitera goazela. Lekanda mendia alboan utzi eta Arrabako zelaietarantz igo gara. Urrutian ikus nitzakeen 7 bidaiko lehen bi tontorrak. Ateri ekin diogu egunari, atzoko euribarik. Arrabako zelaiak atzean utzi, eta 7ko lehen tontorra igo dugu. Aldamin, kaguen, ordurako haizea majo sakartuta geneukan, eta drona pixka bat aireratut orduko, egan iesean zijoan. Gorbeiara igo gara ondoren, 7 bidaiko bigarren tontorra, ordurako lainoek estalia zuten. Haizea oso zakarra zen eta azkar jaitsi gara. Kale, beraz, ezin dronarekin irudirik grabatu. Pena sentsazio horrekin hasi naiz ubiderantz jaisten. Gaur egin dudan bidearen tarte hau lehenago ere egina daukat, hiru handiak lasterketan. Baina aurrekoetan, gabaren iluntasunean pasa ostean, deigarria egin zait egun argiz pasatzea. Zeinen desberdina den basoa, erreka eta ubide herritxoa bera egunez iguztia. Etapako 17. kilometroan neukan. Hor, Peiori agurresan eta Otxandiorantz, hiru handietako bidetik. Ohar bat, ibilbide guztiak 7.eus webgunean joango naiz publikatzen ados, horrela ikusiko duzue nondik ibili naizen. Eta akaso animatuko zara ibilbidea errepikatzera, ezta? Ba hori, urrengo geltokia Otxandio, 23. kilometroa gutxi gora bera. Herri elegante honetan neukan Peio zain, Iñaki ez da iritsi eta kilometro gutxira dagoen oletan egin dugu hitzordua. GR ibilbide polit batek lotzen ditu, Otxandio eta Oleta, bere marka zuri gorriekin. Otxandiotik beti Urkiola edo Legutio aldera hartu izan dut, eta enuen ezagutzen Oleta. Sorpresa ederra izan da. Anboto, Ipizte eta Orixol alde honetatik ikustea, polita izan da. Ura eta Jana motxilan sartu, eta mendian gora joan naiz. Orixol eta Kastillo alderantz. Ordu erdiko atzerapenaz hasi dudan ez eguna eta eguzkia 6:00 eskutatuko zenez, urduritasun punto batez ninduan. Sarri xamar erlojuari begiratuz. Hau izan da, egun osoan gutxien gustatu zaidana. Banekien ala izango zela, ze gaurkoa da, bidaia osoan kilometro gehieneko etapa. Eguna gozatu dut, baina nik neuk errepikatu izan dut, bideaz gozatzea nahi dudala. Eta erlojuari etengabe begiratuta, ba, gozamen gutxi. Erlojua bidelaguna izatea bai, baina ez agintaria. Ze Oletatik gora dagoen baso eder horretaz, patxadaz gozatu beharra dago. Erlojuaz pixka bat ahazten eta parajeaz gozatzen saiatu naiz. Basoaren barrenean, etzeoen erraxa bidea jarraitzea, markak etziren oso ugariak, eta orbelak estaltzen zuen bidearen arrastoa. Baina iritsi naiz, Santikurtz ermita ingurura,
Debagoieneko ikuspegi ederra dago bertan, ederra tokia. Hemen grabatu genuen zazpi proiektuaren teaserra, kariñoa diot, paraje honi. Egia da, amamaren aspaldiko aide batzuk aramaixokuak zirela. Baina bestelako loturarik izan ezaren, gustoko dut. Baso itxia, aitzek zailtzen duten ibilbiden nekeza, baiarara dagoen ikuspegia. Akaso hiru handiak amaitzen saiatu nintzenetako batean hemen egin nuelako potx, eta hiltzatuta geratu zait, burmuinean. Krutzetan Iñaki neukan zain, bazkaria pronto zuela. Nio, sake honekoa naiz eta zeinen gustora bazkaldu dudan. Gainera, horretan enbilela, bisita etorri zait. Andoni laguna etorri da. Nirekin egin du Krutzetatik aurrerako tartea, Aretxabaleteraino. Futbolari buruz berbetan joan gara, zer bestela. Gainera, Apotza auzora iristean, eman dit motxilan zekarren niretako oparia. Eibarko kamiseta bat zazpi zenbakiarekin. To! Barkatuko didazua futbola maite ez duzuenok, baina konfesio txiki bat. Munduan, 27.000 Eibartar bakarrik gaude. Eskerrak. Nola ez naiz bat postuko alako opariarekin. Txikiaren arrotasuna. Ah, eta Apotzagak bisitatxo bat merezi du, eh? Besterik ez bada, bere hilerri borobil bitxia ikusteko. Aretxabaletan agur esan diogu elkarri Andoni eta biok. Eta Urkuluko urtegira doan bidegorria hartu dut. Oraindik kilometro batzu falta ziren eguna amaitzeko eta bisi joan beharra neukan. Urkulun jada etzegoen aizerik eta bertan zain neukan Peiok dronarekin irudi batzuk hartu ditu. Janari pixka bat sartu motxilan eta elkarrekin egin dugu Araoz alderako bidea. Orkatzategi mendia gure eskuinean lagata. Harrikrutzeko koben aparkalekuan Iñakirekin utzi dut Peio. Eta etapako azken kilometroak bakarrik egin ditut. Txo, bide polita hortik amaierarakoa. Porlan estatpatutako hori zer izango dute zen, ubidea? Urtegi txiki bat, eta amaieran, eskailerak. Nora? Gora? Beti gora? Azken argi izpiekin batera, iritsi naiz Arantzazura. Azken eskailera hauetan, nituen zain kuadriako Berriz, eta Ibon. Baita Iñaki eta Peio ere. Goian, saioa Jon eta Danelekin. Iritsi eta berehala hasi da euria. Azkar babestu gara autokarabanan. Lehen pausua nekeza izaten da. Halakoxea izan da bidaiaren lehen eguna. Zazpi proiektuko lehen eguna eta aurreneko bitontorrak. Baina badakizu zerekin geratzen naizen? Ikaragarri babestuta nagoela. Lagun asko ditudala inguruan, babes handia ematen didatela. Lehen etapatik babestuta sentitu naiz. Eta horrek indar handia ematen dit. Isa lagunak sarriantzean errepikatzen du, bakarrik baino urrunago iristen garela konpainian. Naiz eta mantsoago joan. Ni ez naiz azkarri biltzekoa. Baina gaur bezalako konpainia onarekin, oso urrunera iristeko asmoa daukat. Ona hemen lehen etaparen fitxa teknikoa. Ofizialki 45 kilometro ziren, erlojuak 47 seinalatu ditu. Teorian 2345 metro positiboko desnibela. Erlojuak 2767 izan direla dio. Asi da bidaia. Txo, urrutira iristeko asmoa daukat. Aio, urrengoan, bigarren etapa